sumatzera. Esan zen izkilean guztiak zenbat ez da zurea. Esan zen izkilean guztiak zenbat ez da zurea botik. Zareko argazki bakoitzen zure gitzela senditzen dut. Horretzapen guztiak lotan berritzaitela esaten dut. Aitortzen dut Aldu dutela zanaia zure izati guztiek. Kaixo, ongi etorri Berbalapiko irratsaiora. Kaixo, ongi etorri Berbalapiko irratsaiora. Gaur hemen gurekin ez ditzu soinu teknikari bezala eta ni arrate aurkezle lanetan. Bueno, dakizuenez gaur herri eskolako festa ospatzen dugu, egun handia, ate ireki eguna ospatzen dugu. Eta gaur, Elgoibarko herri eskola honetan, guraso batzuk gonbidatu ditugu. Gaur, hizkuntza, kultura eta identitatearen inguruan hitz egin nahi dugu. Guztion artean osatzen dugun komunitatea, eta gaurko saioan ikusiko dugu hizkuntza aniztasunak nola aberazten gaituen. Beraz, hasiko gara, bakoitzak bere burua aurkeztuko du eta hitza pasatuko diot lehenengo gonbidatuari. Kaixo, egunon, ni Ainoa Duriz Garzia naiz eta, Elgoibartarra naiz. Eta lurren alaba naiz, lur 5. mailan dago eta Inar ere hemendik pasa zen, DBH-en dago ja honezkero, eta, bi seme alabak hemen eskolan izan ditugu. Egunon, ni Moni naiz. Yo soy de Galicia, concreto de Ourense, vivo en Euskadi desde el 2015. Me vine a Euskadi porque mi pareja era de aquí, mi trabajo me permitió trasladarme aquí y nos establecimos en Elgoibar. Tengo una niña de 10 años que está en la Herrieskola. Egunon, Jauat naiz, 29 urte dauzkat. Marrokotik etorri ninoan dela 17 urte gutxi bera. Eta, Zumaiara jo ninen bizitzea zuzenean, 7 urte pasau nuen, eta gero hortikan, Debara jo ninen bizitzea. Eta, ondela 3 urte gutxi bera, Elgoibara etorri ninen. Eta, hemen gaude. Bueno, eskerrik asko, hiruroi benetan eskertzen degula, zuek gaur hemen gurekin izatia. Eta gure lehenengo galdera izango da, nola ze harreman dakazuen herri eskolarekin? Batzuk igual adierazi dezue, baina pixkate horren inguruan zerbait gehiago erantzine baldin badezue? Ni Ainoa, esan bezala 5. mailan alaba daukat, eta, DBH laun beste seme bat daukagu, eta, urtietan guraso elkartean lanian egon naiz ere,
organo gorenean ere, eta bueno, harreman estua euki izan dut eskolakin, egia da ni ere irakasle naizela, eta bueno, mundu hau eta bizitza hau ere gertuti bizi dut, eta bueno, bilera, lan, negar eta barre asko indakua gera eskola honetan. Moni, ¿quieres añadir algo? Bueno, Bai. nada, que pues mi hija Lucía es ikasle de LH Think Boss, está en la Herri Escola desde HH2. Mi forma de ser pues no es muy animada a la hora de participar activamente en la organización, es decir, no estoy en la asociación de padres, pero sí que tanto la niña como nosotros participamos muy activamente en todo lo que se organiza desde la Herri Eskola. Bai. Bueno, nik ere bai, parte hartzea eskolan beti prest nitok, eta gero ganean, hementxe bertan bizi nauk, orduan herri eskola berez nire bizilaguna dek, lehenu gauza, eta bi seme dauzkat hemen. Bueno, bat ja DBH-en ziok, eta bestie 6 urtekin LH baten ziok hemen ikasten, eta hola ze. Bueno, bale, urrengo galdera, hitz egingo dugu nola bizi dugun zuetariko hirurok bakoitzak egoera desberdin bat edo hizkuntza eta kultura desberdinak bizi izaten ditugu. Eta nola bizi dugu hizkuntza eta kultura gaur hemen herri eskolan eta Elgoibarren. Bai, Ainhoa? Galdera konplexua da eta erantzuna igual geixa pixkat, baina bueno, nire ama hizkuntza berez erdera izan da, baina bueno, euskeraz ikasi naban hasieratik eta bueno, etxean euskeraz hitz egiten dugu eta gure seme-alaben ama hizkuntza euskera da. Euskera nola bizi dugun Elgoibarren eta euskera nola bizi dugun eskolan, gustatuko litzaiguke presentzia handia hau edukiko balu. Gustatuko litzaiguke gure seme-alabaek eta familia guztien seme-alabak gertuagotik biziko balute eta azkenean emozio eta sentipen berdinakin biziko balute euskera, ez? Azkenean, beraien ikaste prozesu guztian lagunduko dien erraminta bat izatea ez gain, guretzako altxorra handi bada daukagun hizkuntza. Orduan hori gure inguruan dauden familia guztieri eta transmititzia nik usten dut dela garrantzitsua eta hortan gabiz nik usten dut Elgoibar mailan elkarte askotan lan eindako gai bat dela, baina gero beste modu baten ere lantzen dugun gai hau iruditzen jata askotan familia asko eta egoera asko kanpoan lagatzen ditugula euskera babeste aldera eta gure kultura hau babeste aldera. Mundu globalizatu honetan bizi gera eta nik uste dut herri eskola horren islada absoluto badala eta ni hortaz super harro sentitzen naiz. Orduan, inbiako genuke euskera dan hori heltze aldera, baina inor kanpuan gelditzu gabe, zen nik uste dut historian ziarran kasartu dugun gai handi badala. Orduan, nik uste dut lanketa handi badala gu euskaliztunena, eta beste herrialde batzuetatik datozen familiena, eta elkar ulertze bat egon biako litzateke, eta nik uste dut helburua hori dela, ez? Mai honetan jarrita gauden bezala, gixetara begiratu eta elkar ulertu, eta norbera bere hizkuntza errespetatu, eta norbera bere kultura aldarrikatu era berdinean. Mónica, como decíamos, cada uno de nosotros tenemos pues una lengua materna distinta y en tu caso, Mónica, ¿cómo vives tú tu lengua materna aquí en Elgoibar y en la Herri Eskola en concreto? Vale, pues a ver, mi lengua materna es el gallego y el castellano. Entonces, en Euskadi conviven las dos lenguas. En ese sentido, ningún problema. Yo desde el primer momento que llegué aquí siempre he tenido la mente muy abierta. Creo que mi intención siempre ha sido aprender euskera. Estoy en ello. Lo que pasa que voy muy lentamente. No, lo mío no son los idiomas, entonces pues bueno. Pero bueno, a lo que quería decir es que culturalmente no hay mucha diferencia entre mi sitio de origen y Euskadi.
Entonces, no he notado gran diferencia. Sí que es cierto que el idioma, pues hombre, es importante y aquí el euskera tiene mucha importancia en la calle, pero muchísima más en la Riscola. Mi experiencia, a mí os puedo decir que se me ha hecho duro. Esa es mi experiencia, porque yo sí que me gusta participar pues, en los trabajos que tiene mi hija, en las actividades del colegio. Entonces, el hecho en situaciones como la que me encuentro ahora, de no entender perfectamente lo que se está hablando, pues te dificulta muchas veces y supone un gran esfuerzo. No sé si... Yo creo que todos sois conscientes de que cuando tú le quieres ayudar a tu hija, que el idioma que se utiliza en el colegio es el euskera y tú no tienes los medios y las facilidades como podéis tener la gente que sois de aquí, pues a veces sientes un poco de frustración. Pero claro, eso hay que saber enfocarlo, porque he decidido vivir aquí, o sea, eso ha sido una cosa voluntaria. Entonces... en casa siempre lo hemos enfocado en un sentido positivo. Mi hija me ayuda a mí, yo le ayudo a ella. Entonces, al final, yo creo que vamos avanzando por el buen camino. Seguro que sí. Eta zure kasuan, Jauat, bai. nola bizi dezuzu, zuria beste egoera desberdin badata? Bai, a ber, asuntoek nire kasua nola oso desberdinadek, esatek, ni beti esaten dut, amaren hezkuntza eta amaren kultura ere bai, zainduen berdu, bai edo bai, hori niretzago sagradua dek. Gure hezkuntzan adibidez, bueno, euskara gutxi era bera antzeko esango, ez? Zer, arabez eta euskaraz, oso desberdin da. Orduan, ni berez, etxin adibidez, nire semiaken eta Andriaken ere bai, denbora usua. Egunero, arabezten du. Etxean bakarrik. Osea, etxean eta kalean ere bai. Kalean gero igual, bere lagunakin torre baldomadie baia, alda egiten du euskeraz, edo igual batzutan, erderaz. Baina berez, zaitzen geha, gure hezkuntza hori mantentzeko. Zeintzeko aplikabin berdek. Orduan, guk hori, nire semiakin, nire metodoa berez, hausedek. Gero asunto kultura ere bai. Kultura antzekoa esango. Guk normalian, zaitzen geha, gure etxian, eta gero elkarte baten igual, kultura hori zaindu. Eten du, igual, adibidez, urtein behin bauzkagu bi festak musulmanak, orduan, zaitzen dugu familiakin eta lagunakin ospatzeko, eta sentio hori, ambientia hori, gure inguruan, zemientzako, bere inguruan hori, badagu, zati bat oso hundie, euskalduna daga, hemen jaikotakoak azkenian, euskalduna dira. Orduan, denbora, hau, lehenengo gauza, lehenengo puntua, begarren puntua euskerakin. Eta ni beti izaten dut, dakak begarren hezkuntza eta begarren kultura. Eta hori, zein duin berdek, lehenukua bezala, igual. Orduan, zaitzen geha, hemen adibidez eskolan bilerak eta dana euskaraz egitea, kanpara igual aktibitatea batzuk partze hartzea, eta jendiari ere bai, animatu, euskaraz ikastea. Oso garrantzitsua da, Euskal Herrian euskeraz etzen dugu, orduan berez jarraitu hori, ez? Zatek zein dut eta normalia eta adibidez etxien, Andria ondela gutxi azizun, euskaltegien, euskeraz ikasten. Etzein du, ni baina formala, ni dana hola, basari tarra ebazela, baina, bueno, hola zigutxi erabera asuntue. Oso ondo, bezkerrik asko. Eta zuk esate zenun ari helduta, zein garrantzitsua den, ezta, gure hizkuntzak etxean mantentzea. Eta bai hizkuntza eta bai gure bizikidetzari dagokionez kulturartekotasun hau, nola ikusten dezue egiten degula edo nola bizi duzue hori herri eskolari begira? Superaberat, niretzako gure seme-alabak hemen egotia, gu familiak hemen egotia, da gure seme-alabak mundurako prestatzea. Nahi dut esan, ez nuke ulertuko olako egoera baten, ez dan beste ekosistema baten gure semeak ezitzia. Nahi dut esan, mundua hortara guaz eta hortara prestatzen gaudez, kultura desberdinak,
familia mota desberdinak, pertsona desberdinak, eta niretzako errespetu horretan eta bizikidetza horretan da pertsonan oinarrixa. Eta jauatek esan daban bezala, azkenean norbera beretik beria errespetatzen eta beria zaintzen, besteetara zabaltzia eta beste kultura eta beste bizimodu batzuetara zabalik eukitzia bihotza eta bizitza, niretzako azkenean pertsonako la estendia eta hola ezibiako genituzke. Ados. Mónica, ¿y tú cómo ves la convivencia entre culturas y entre las lenguas aquí en la Rieskola? ¿Cómo lo vives tú? Bueno, yo pienso que la convivencia entre lenguas tiene un valor fundamental para la riqueza cultural. Es decir, hay que tener la mente abierta, en definitiva. Y yo creo que aquí en la Rieskola es un sitio maravilloso para conseguir eso, porque la verdad es que la diversidad cultural es amplia, todos lo sabemos, y yo creo que los niños lo ven como algo positivo, que les está aportando mucho, porque cuando tú tienes de compañero de mesa a un niño que pues igual no habla perfectamente el euskera, pero habla su idioma materno, tú estás oyendo otro idioma más. Eso hace que tu mente esté abierta. En este mundo tan global hacia el que vamos, creo que es fundamental. Respeto, mente abierta y creo que con eso tenemos mucho avanzado en nuestros hijos. Ondo, eta zu, Jaguat? Bueno, ni hezkuntza eta kulturen arteko bizikitzea Rieskolan niretzako asko balio du. Eta abantzairak asko dauzka. Esango nuke, lehengo, bueno, asko dauzka, ni gutxi gara bera esango igual 3 punto edo gutxi gara bera, eta adibidez, sinesmen eta praktika, religioa desberdinen respetua eta ulermena sustatzen ditu. Irakasleak mundu anitz eta elkarri baten bizitzeko prestatzen ditu. Eta hezkuntz, esperientzia abertzagua eta zabalagua eskatzen du. Gero, beste gauzadek, azkena esangoek, eta garrantzitsua gaur egunean. Beti garrantzitsua, baina gaur egunean nire ustez gehiago zein duin behar du. Diskriminazioa eta xenofobia moritzen laguntzen du. Ados. Bueno, zentratuko gara pizkat euskeraren erabileran, euskeran bertan, eta hurrengo galderan, zer balio dauka egunerokotasunean euskerak? Bueno, aurretik batzuk igual pizkat erantzun dezu honi, baina hori alde batetik, eta pentsatzen dezue euskera garrantzitsua izan daitekela zuen seme-alaben etorkizunean? Hombre, nik usten dut baiet, Euskal Herrixan bizi gera, beti nik usten dut azkenengo komentario hauetan hitz egin dugun bezala, ez? Bakoitza bera ama hizkuntza errespetatuz eta azkenean hizkuntza bat ondo garatzeko eta norberak hizkuntza bat ondo ikasteko, bere ama hizkuntza ondo barneratuta eduki behar du, ze azkenean norberak bere ama hizkuntzakin kontatzen ditu benetan bere barruan dauden emozio, sentipen eta bizipenak, orduan hori oinarri bezala hartuta, nik uste dut euskera oso garrantzitsua da. Kasu honetan, Euskal Herrixan bizi geralako, gure seme-alaben hezkuntza prozesu guztian euskera presente egongo dalako, eta nik bereziki pentsatzen dutelako euskara, lehen esan duten bezala, altxor handi bat da nenetik, babestu eta mantendu biako genuken hizkuntza badala inoiz kanpoan utzi gabe. Moni, ¿cómo lo ves tú? ¿Cómo ves el euskera diariamente? ¿Y de verdad crees que es necesario en el futuro de tu hija, en este caso? Pues mira, el hecho de que la educación sea en euskera y que mi hija venga a un centro donde se estudia prácticamente todo en euskera, ha hecho que el euskera se traslade a mi familia.
es que es inevitable. Entonces, a nosotros, para mí, o sea, yo mi primer contacto con el euskera, yo me vine a vivir aquí en el año 2015 y mi hija nació en el año 2015. Entonces, mientras fue pequeña, pues bueno, mi relación era, bueno, pues se limitaba a gente que habla euskera, con la que me relaciono, pero que en cuanto se ponían a hablar conmigo cambiaban de idioma y tal. Pero ya cuando la niña empieza el colegio, digo, pues hay que meterse, ¿no? Yo tengo muchísima capacidad para leer en euskera, me cuesta muchísimo hablar en euskera. Entonces, para nosotros, en mi familia, ha sido de mucha ayuda que la niña estudie en euskera. Y luego lo hemos trasladado, no, bueno, pues estudias en euskera, Lucía, esto para ti va a ser maravilloso, porque va a ser fundamental, porque hemos decidido vivir aquí y yo creo que hay que defender la lengua de cada sitio. Yo, mi lengua materna no es esta, pero mis circunstancias personales me han hecho vivir en todas las comunidades donde se mezclan los idiomas, porque me ha tocado vivir en Cataluña, porque me ha tocado vivir en Navarra y porque me ha tocado vivir en Galicia. Entonces, yo siempre he tenido la mente muy abierta. Yo he aprendido catalán, yo hablaba gallego. Y el euskera, pues nos lo ponéis difícil porque no es fácil, Bueno, poco a poco, pero bueno, pero en definitiva, que para nosotros el hecho de que la educación sea en euskera nos ayuda a integrarnos. Eta zure kasuan, Jauat, nola? Bueno, nire kasuan, nire eguneroko bizitza, asko bali du. Ni berez, nire bizitzan, euskaraz berdet. Lanian dakat, plantia osua euskalduna, orduan ik imaginau. Bai du bai, euskara egin zein berdet. Gero, laneko bilerak, laneko gauzak eta dana euskaraz. Eta igual, badaude jende batzuk, igual gaztelania ez daki, ondo, ez egiten. Eta esate, bueno, orduan bai du bai, olertu berdek. Eta ni hori, enpresa honetan hasi ninoan dela 7-8 urte gutxi gora bera, bihatze egiteko, eta hortikan hasi ninoan haula ikastegian tensioa egin. Eta hori, imaginau, basarritarrak danak. Zaten, ikasteko, ikabatua, dakak, sumaiarrak, azkoitiarrak, zestuarrak ere bai, ondarutarrak. Hauek, lertu, berdek. Ordu, bueno, bai du bai, azkenean nire inguru, euskeraz ibiltzen dut, egunero. Eta gero kalian segu zeinikin edo, igual gaztelaniaz edo orderaz edo arabez ere bai. Baina normalien euskaratzen du, askotan. Gero, nire semientzako, ni uste oso ganitxua da, Euskal Herrian niretzako, Euskal Herrian euskaraz bizi nahi du. Zai hau berez jartzea, jarri, ikasi eta gero errezatu, gauzak erraz utzeko, nahi egin da, kanpotarrak itorri baldun maia ikasteko, puntu batzuk formazioa emateko, gero ikasteko euskaltegien edo ez da edo, igual, liko informalak prestatu edo, hor, badaude gauza mordu bat egitea. Eta gero jendia animatu, denbora eman, eta nire esperientziakin, jendiek, hemengo jendiek, ikusi baldun badu, intentzioa baldun badu ikasteko, ematen duzut denbora. Ni hasieran hasi nioen ikasten, eta igual ez neukan kapazidea hori, igual saldi bat ondo egitea. Eta, bulego baten adibidez, eta hasi, eta bestia hotxe. Sensazio hori, ja, konfiantza ematek ikasteko. Eta asunto hori, zimientzako, baina uste bere etorki zunan oso ganitua da, bere karrena egiteko, euskalen bizitzeko, eta bere kultura dek azkenian. Oso ganditua da ikasteko, mantentzeko eta aplikatzeko. Bueno, ja pizkatiru azken galderari erantzun ere indio, eta berak esatezun bezala asko dago egiteko. Eta horrek etorkizunari begira jartzen gaitu. Orduan, nola ikusten dezue etorkizuna? Hau da, ze gustatuko litzaizueke zuen seme-alabek bizitzea edo ikastea, bai hizkuntza eta bai kulturari dagokionez? Nola ikusten duzu hori? Zezaia, ez dakit.
Gustatuko litzaidake, segun egunan baitxan, etorkizuna ikusten dut beltza eta beste batzutan kolore duna. Baina, bueno, gaur itxen dagoen eguraldixakin eta gaurko jai honekin posi gaude eta ez dakin, gustatuko litzaidake gure seme-alabak bizitzia gizarte baten nun hemen Euskal Herrian euskeraz hitz egiten dan, nun errespetatzen dian beste munduko beste leku batzuetatik etorritako hizkuntza kulturak eta gustatuko litzaidake mundu marabilloso bat eta nik usten dut hemen gaudenok gaur hitz egiten eta hemen gaudena gaur eskolako jai hau ospatzen horren aldeko apustu garbi bat itzen dugula, ez? Etorkizuneko mundu bat nun errespetua dan ondako helburu orokorra. Eta ze ikasiko duten eta hizkuntza eta auskalo. Nahi dut esan hor zaila da. Baina, ja ikasita duaz, pixkat, hemendik pasa dialako eta badakitelako mundua kalia bezala eta eskola bezala, anitza dela eta errespetuzkoa biharko lukela. Eta gatazkak egon badaudela badakigu eta egon inbiadia, baina bizitza ere bada, ez, gatazka eta gatazka horiek konpontzeko erramintak eta baliabideak lortzia orduan, Moni, Yaguan nos decía que todavía hay mucho recorrido por hacer y bueno, pues eso nos pone un poquito mirando al futuro. Entonces, ¿tú cómo lo ves? ¿Cómo ves a tu hija en cuanto a vivir en diversidad cultural y en idiomática? ¿Cómo ves esto, nuestro futuro? Pues mira, yo soy positiva. Y soy positiva porque veo un cambio. Es decir, yo si comparo a mi generación con la generación de mi hija, creo que hemos avanzado muchísimo, muchísimo. Ellos lo ven como algo natural y creo que no hay nada mejor que ver la diversidad lingüística y cultural como algo natural, cosa que a lo mejor hace años no pasaba. El color de la piel marcaba, el idioma marcaba. Y ahora creo que muchas veces los prejuicios no los tienen ellos, los tenemos los mayores. Creo que la labor que se hace en la Riescola y la labor que se hace desde las familias, porque yo, desde luego, mi casa, es una cosa que hablamos y que todos somos distintos, que los idiomas son distintos, que las personas somos distintas, que las culturas son distintas, pero que nos tenemos que integrar. Que nos tenemos que integrar porque el mundo gira en ese sentido y nosotros no podemos girar al revés del mundo. Entonces yo creo que es verdad que queda camino por recorrer, pero yo creo que estamos avanzando y en el buen sentido. Jauat, ez dakit zerbait erantzi nahi dezun honen inguruan, etorkizunera begira ez, ze gustatuko litzaizuken zure seme-alabek ikastea edo nola nahiko zenduken bizitzea kultur eta hizkuntza aniztasun honetan? Bueno, gustatuko litzaidake berez etika eta respetua ikasteko. Azkenian, etika dana dek, azkenian. Etika baldon bakak, respetua bakak, ulermena dakak, eta danetik. Azkenian, ni beti izaten dut, hazin berdugu lana egiten, etxetik. Etxetik, eta eskolan artean, dana bat. Entzien dugu hemen erakuri gauza batzuk eta etxien beste bazagutzuk. Hori lana ni uste pixka datez. Alper-alperri, baina zatek, paraleluen berdugu lana. Munduaren, ulermen, anetzaekin azten den, aurra heldu, irike eta errespetutzu bertukoek. Anestasuna eta empatia. Maitasuna, etxaropena eta gizatasuna ikasten dituena. Eta listo. Eta listo. Ez da lagitzi, Ez da gitzi. Eta hori, beste gauza esan berdet, hori, asunto hau pixkat, tartien zioak, marginatu zioak, baina justo apuntatzeko. Esan dut, leheno lana asko egin behar dugu.
Zadek, baldintzak etorkenientzako, osea, euskaraz ikasteko erraz jarrin behar dugu. Zadek, gaur egunean, webaren adibidez, erderaz ikasi nahi bat duzu erreza dakak. Ikun, eta dakak, ordutegia, dakak, gelak, igual, nibelak ere bai, euskaraz ikasteko baldintzak hauek ez dakak. Gela inberdek. Nibelak eskaz. Zadek, gero, beste baldintzadek materiala, osea, ordaindu egin berdek. Eta nire kasuan ni joan dela 17 urte, etorri nien eta ni ez neukan errekursua, osea, euskaltera gutiko. Orduan ni hasi ninen kalean jendiekin eta tabernan. Hasi ninen taberna lan egiten, nire karreran paralelon lan egiten, baina hortikan hasi ninen tensioekin eta ikusi lehen gauza, euskera hasi nintzun eta, hostia, hau, polita. Berezia eta ekasin berte. Orduan hortikan hasi ninen ikasten. Baina berez, maila inda utzi egin behar dugu, jendientzako. Euskera ikatzen baldu duzu? Venga, baldintza gabe edo arrestu, erraz jatzeko. Errestu, hori da. Eta hola, jendiek, ni ustez, ja intensioa jarriko du, euskaraz ikasteko. Eta hola ze. Bueno, geldituko gara mezu positiboiekin, bai etorkizunera begirakoak, eta baita ere, hemen ateradan bezala, baliabideak erraztu egin behar ditugu, ezta? Erraztu egin behar dugu kanpotik datorrenak euskara ikasteko aukera izateko, eta azken finean, hizkuntza guztiek gure leku komun honetan bere lekua izan dezaten ere bai, ezta? Bueno, honekin bukaera emango diogu elkarrizketari, vamos a dar por finalizada nuestra entrevista, benetan eskertzen degula Ainhoa, Moni eta Jauat zuek hemen izatea eta benetan zuen iritziak oso interesgarriak eta baliozkoa dira guretzako. Eta orain atxebentxo bat egingo dugu, eta berehala pasatuko gara asmakizunen, oraingoan ikaslei emango diegu txanda, mikroetan hitz egiteko, eta asmakizunen zatian sartuko gara. Beraz, mila esker Hiruroi. Eskerrik asko. Bai. Beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude, bi begi biloren, beldurrik gabe. Dako eguzki izpi bertan, bi begi zazu. Bidearekin amestu duzula, berriz esaidazu. Iarrak zerrakar, iragarpenek asmatzen ezagute nola jakingo dugu. Nora ez aipar, aurre ikuspenik gabeko bidaiotan galdu nahi alduzu. Bibegi bidorren, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bibegi bidorren, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Begiradekin hitz egin dezagun, ulertuko duzu. Ederra dela hemen esnatzea, ez ezagun baztu. Biharrak zer dakar, iragarpenek asmatzen ez badute nola jakingo dugu. Nora ez aipar, aurre ikuspenik gabeko bidaiontan galdu nahi alduzu. Bibegi biloren, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. Bibegi biloren, beldurrik gabe, dena ongi dago, zu bazaude. La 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 la, la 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 la, la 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 la.
zure negarrak lurra ondu dezake. Iriko txoko guztiak urez bete arte. Malkoek gainera eroritakoek esan didate. Loreak argirik gabe ito daitezke. Argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean. Lara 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 la, lara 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 la, lara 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 la, lara. Jendez beteak ezin dira loratu. Euriak hazi guztiak eramaten baititu. Bueno, hasiera emango diogu gure bigarren zati honi. Hemen dakaguz ikasle batzuk, eta nor zarazu? Kaixo, ni Nora naiz, eta nire asmakizuna irakurriko dut. Inoiz ez da ikusten, non nahi firi-firi ezin harrapatu. Inoiz eta bera gabe ezin bizi. Bueno, Nora, edarki irakurri dezu, eta baldakizu bat zer den asmakizun hori. Bai, Bai, eta zer da ba? aizea. Aizea, bueno, oso ondo. Beitzu Nora, oain ingo dezuna da, han dagoen papertxo baten idatziko dezu, ze hau azkenean, sosketa bat ingo dugu, irabazle guztien artian, saritxoren bat egongo da, eta, sortea dakazuen. Beraz, Nora, eskerrik asko, idatzi, sartu kutxaretan, eta hurrengoari pasari emango diogu txanda. Vale. Ederto. Bueno, hemen dakagu bigarren partaide bat. Nor zarazu? Ni Paule naiz. Ondo, Paule. Irakurri bazure asmakizuna. Burua du, baina ez pentsatzeko, orrialdeak ditu, baina ez hitz egiteko. Eta seguro badakizula zer den, ezta? Liburua. Liburua, oso ondo, oso ondo. Berdina, zuk ere idatzi, kutxan sartu, eta sorte hon. Bueno, hemen beste partaide bat prest. Nor zarazu? Ni Lea naiz. Lea, irakurriko diguzu zure asmakizuna? Zuek beti ni joka, eta ni berriz beti zuen jokoan. Eta badakizu zer dan? Uste dut baietz. Eta zer? Baloia. Baloia edo pelota bat, ezta? Bai. Oso ondo. Bueno, Balea, berdina, zozketan parte hartzeko, idatzian zure izena eta asmakizuna, hitza eta sorte hon. Bueno, hemen beste bat, gerturatu mikrora, oso ondo, eta nor zara bazu? Ni Zoargi naiz. Zoargi, bueno, kaixo, Zoargi, prestaldakazu zure asmakizuna. Bai. Venga, zein daba, irakurri iguzu. Hankak ditu, baina ez da ibiltzen, gainean ezertzen, banaiz ere ez naiz mugitzen. Zer da? Eta, badakizu? Bai. Zer usten duzu dela? Aulkia. Aulkia, ez dakit mikroban oso ondo entzun den?
Aulkia. Aulkia, ederto zo argi. Berdina, parte hartu zozketan eta mila esker laukote honi. Eskerrik asko. Venga, laster gatoz beste taldetxo batekin. Ezin gelditu sustraiek urputzuetan ezin dute errotu argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean la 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 Zulekuan, zure ilusioen artean lorerik gabe galduta gaude lorerik gabe galduta gaude lorerik gabe galduta gaude lorerik gabe galduta gaude Baitzen artean galdurik begirada bizi-bizi Jaik errepide dira aintzira noa pausoz pauso Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten marrazki eixo Ez digute eraiten zer izan behar dugun tazirez Ametslariek argibidean Baizik ez dut igira Bueno, hemen gea berriz ere. Hemen dakagu beste ikasle talde bat. Eta nik uste orain arteko gaztetxuena dakagula hemen aurrean. Nor zarazu? Nora. Nora zer gehiago? Boutaer. Nora Boutaer. Oso ondo Nora. Nora, irakurriko diguzu zure asmakizuna? Vale. Venga. Miau, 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 miau. Ez natu egin nau. Oso ondo Nora. Eta baldakizu zer den? Katua. Katua, primeran. Oso ondo Nora, oso ondo. Ederto orain ipiniko dezu zure izena papel hartan eta zozketan parte hartuko dezu. Eskerrik asko Nora. Urrengoa.
Bueno, eta hemen beste partaide bat, nor zaitugu? Sujut, Kasmi. Sujut Kasmi? Bai. Oso ondo, Sujut. Venga, irakurri zure asmakizuna. Lehen berdea, orain laranja, gero gorria. Zer da? Eta, zer den baldakizu? Bai. Esan. Semaforoa. Ah, ba semaforua, primeran, oso ondo. Eskerrik asko parte hartzagatik, Sujut, eta zorte on, zozketan. agur. Urrengo partaidea, hemen dakagu beste neskatila bat. Esan ba, Idaia dakagu hemen, bale? Idaia, irakurri bazure asmakizuna. Lore artean bizi da egan doa eta eztia egiten du. Ah, begira, lore artean doa, eztia egiten du, eta egan ere bai. Zer da bai, Idaia, baldakizu? Erlea. Erlea bikain, oso ondo, oso ondo. Venga ba, zozketarako beste bat. Hemen beste bat, nagusienetakoak, nor zara ba? Leire Raio. Leire Raio, kaixo Leire. Irakurtzeko prest? Bai. Aurrera. Burua du, baina ez pentsatzeko. Orrialdeak ditu, baina ez hitz egiteko. Bueno, eta baldakizu zer dan ba? Bai. Zer da? Liburua. Liburua, oso ondo, bikain Leire, eskerrik asko, zuk ere parte hartu zozketan. Venga, eta hemen beste bat. Bueno, eta nor zaitugu ba? Malak. Malak Butaer? Bai. Bueno ba. Malak, venga, irakurri zuria. Zuek beti ni joka, eta ni berriz beti zuek jokoan. Eta, baldakizu zer dan? Bai, Zer? baloia. Baloia edo pelota. Oso ondo Malak, oso ondo. Ba, zozketan parte hartzeko, hemen dazkagu gure ikasleak. Eskerrik asko parte hartzagatik. Zuaitzen azpean galdurik begirada bizi-bizi Iaik errepide dira aintzira noa, pausoz pauso Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten marrazki eixo Ez digute erraiten zer izan behar dugun tazerez Meslariek agibidean Baizik ez dutik irakusten Iritsi nahi du Ez girirakiako Itoko bestien eranetan Erabegiz irakitzea Posible dira Papirezko igazkinekin Egiten genuen bezala Edo men gustu Xabilak itutzen gintuen barnetik Malkoak irizi, esten ikasten ginuen bitartean Gizonek ez dute, nigar egiten buntasunaren lema Oiokatzen ginuen, lehen askatasuna lurperatzean Ameslarien, libidean Baizik ez dut irakusten Iritsi nahi du Ez girirakiako Itoko bestien eranetan
dena ez da existitzen, da ikusten dena zen aiz fidatzen. Egia Donostiko auzo bata, ni ere beldur naiz, baina ez dizut esan, gorden dizut hitz bat, esan gabeko gauzen artean. Bakarri sentitzen ez batzutan, ikusi nahi dut ez labazutan. Azumon eskutatuko zara, argiak itzatzen direnean. Argiak itzatzen direnean. Argiak. Dena larria tarina, aztu zaigu zer de mina, aztu gure zereina, elkarrentzat heldu lekua gina. Ni ere beldur naiz, baina ez dizut esan, gorde nizun hitz bat, esan gabeko zen artean. Bakarrik sentitzen ez batzutan, ikusi nahi dut ez labazutan. Kasuan eskutatuko zara, Argiak itzaltzen direnean. Argiak itzaltzen direnean. eta hemen gaude, bakarrizketak pilatzen, bata bestearen gainean. Bakarrik sentitzen ez batzutan, ikusi nahi dut ez labazutan. Kasuan eskutatuko zara, argiak itzaltzen direnean. Argiak itzaltzen direnean. Argiak. Bueno, saioaren bukaerara iritsi gara. Eta ezin dugu bukatu, azkenengo esan dugun bezala, asmakizunen zozketa egin gabe. Ordun, hemen aurrean ditugu gure partaide guztiak, eta oaintxe bertan aterako dugu papertxo bat, ea norden irabazlea. Bueno, lehenengotan, Nora, zu zarela txikienetako bat, etorriko zara eta sartuko dezu hemen, hartu papertxo bat mesedez, hartu hoietariko bat, eta ea zeizen, ona, Nora, ona. Aber nordan nagusien irabazlea. Nagusien irabazlea, gogoratu direla, 4., 5. eta 6. mailakoak. Bale? Bueno, eta zer jartzen du, Nora? Ba, Nora, begira ze kasualidade, Nora katera dun papelan irabazlea, bere aizpa Malak izan da. Beraz, zorionak Malak, hori da hartu saria, benetan mila esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri parte hartzegatik. Eskerrik asko. Bueno. Bale? Eta oain, beste eskutxo bat behar dugu, nagusietako bati eskatuko diogu, eskuak libre baldituzu, etorri ona, eta aterako dezu, 2. txandako partaide bat. Beraz? Venga ba, Leire hurbilduko zaigu, eta Leirek papertxo bat hartu behar dezu.
Ea Leire. Ireki papera eta nor da irabazlea? Nora Bautajer. Nora Bautaer? Bueno, baina nola da posible? Bautaer aizpa biak dira saridunak gaurkoak. Eskerrik asko. Eskerrik asko zui, Nora. Bueno, gaur ikusten da sorteko daudela Bautaer aizpak. Benetan, zorionak bioi, eskerrik asko, eta hurrengo baten beste saio bat egingo dugu. Mila esker. Eta guzti honekin, gaurko saioari, berbalapiko saioari bukaera eman behar diogu. Gaur, hemen saiatu gara, irratian, ahots desberdinak elkartu gara, eta euskeratik eta mundura zabalduta. Ondo izan guztiok, jarraitu gurekin, festa giro eder honetan, egun zoragarria pasa dezazuela. Mila esker.